dugu herrian inguruan eta antolatu itzaldi sortan laugarrengo itzaldia, eta eman izango dugu Estibaliz Diaz, eta biologian katedraluna. Horrendik ez. Doktorea, eta aztiko ikertzailea, besteak beste. Eta gira inguru zitiko dugu, eta besteik gabe. Lehenengo eskerrik asko, gonbidatu izanagatik. Askotan egon naiz hemen Orion hitz egiten, baina beti etorri izan naiz arrantzaleekin bileretara, gehienetan berri txarrak pasatzera, orduan enposten hau, Aingiraren gauza honei eta miresgarri buruz hitz egitera etortzeak. Ni Aingiraz maiteminduta nago, baina Aristoteles, Freud edo Carlsberg garagardoen jabea ere, espezie honetaz maitemindu ziren, edo behintzat bere jakin mina piztu zuen, izan ere, gaur ikusiko dugun bezala, Aingira espezie miresgarria da, eta oraindik ere misterioz beteta. Historiarekin hasteko, Aingirari buruz hitz egin zuen lehenengo Aristoteles izan zen, ez? Berak badauka liburu bat, nahiko naturzalea zen, animalien historia liburua dauka. Orduan, Kristo aurreko 4. mendean idatzi zuen liburu bat, eta bertan esaten zuena zen, Aingirak ez zirela arrainak, zirela pizti batzuk jaiotzen zirenak lurratik, berez jaiotzen zirenak, eta ekoloian jaiotzen zirela, hor potxingoetan edo lokatxartetik jaiotzen zirela berez. Ondoren, hurrengo urtetan eta mendetan, ere beste teori bitxi batzuk sortu ziren, adibidez, zaldien bustanetatik, krin ez dakit euskaraz esaten den, krinetatik jaiotzen zirela, krinak potxingoetan erortzen zirenean, hor jaiotzen zirela Aingirak, beste batzuek esaten zuten somorroetatik, jaiotzen zirela, somorroak bapatean behurtzen zirela Aingirak, eta beste batzuk intzatik, intzentantatik jaiotzen zirela horrela berez, ez? 22 mendiez pasatu behar izan ziren, Carlo Moldini italiarrak esan arte ez arrain bat zela. Orduan, berak esan zuen, hor ikusten duzuen gauza zuritz hori ez zela koipea, ez zela ehun koipetsu bat, bezik eta zirela Aingiraren obarioak. Orduan, gupa geneukan zein zen emearen ugal organoa, berez, existitu behar zen baliokide bat arretan, ez? Orduan, bazegoen Darwinen distipulo bat, deitzen zela Karl Klaus, eta berak sortu zuen Triesten, gaur egun Italia dena, baina lehen Imperio Austro-Hungaroa zena, berak sortu zuen hor itsas biologiako zentru bat, ez? Orduan, bere distipuloak eraman zituen Bienatik horra lan egitera, ez? Eta eraman zuen horietariko bat Freud izan zen, ez? Orduan, Freudi jarri zion misioa izan zen Aingiraren testikuloak aurkitzea. Urte batzuk harinago, Zikris deituriko Poloniako ikerlari batek esan zuen, hor zeudela organulo batzuk eta berustez testikulak zirela, ez? Orduan, Freudek zabaldu zituen 400 Aingira testikuloen bila, baina ez zituen aurkitu. Niri Freud berez ez zitzaidan oso ondo jausten, baina hau irakurri nuenean guztiz erramatatu zuen. Zer gertatu zitzaion, Freudi bere prejuizioak zirela eta zabaldu zituen alerik handienak. Pentsatuz, horrek zirela arrak, eta Aingiren kasuan emeak arrak baino handiagoak dira. Beraz, egon zen emeak zabaltzen, ez? Orduan, nik uste dut Aingiren organo sexualak sortu zioten frustrazioa pasatu zuela gizakien organo sexualetara, eta hasi zela hitz egiten Akilaren enbidia, Edipo konplexuaz, eta horrelako pageo mentaletaz, ez? Orduan, badakizue, psikoanalizen teoriaren erruduna Aingira dela, ez?
Badakit ez dela oso teoria zientifikoa hau ere, baina psikoanalizia ez da, eta 100 urte beranduago oraindik bere jarraitzaileak dauzka. Orduan ja, genekien, arraina zela, obibaroa zela, baina oraindik ere ez zekiten non jaiotzen zen, zeintzuk ziren bere biziziklaren urratsak. Orduan, bazegoen Petersen deituriko daniar bat, eta honek lan egiten zuen fiordoetan. Orduan, fiordoetan, berak, zer egin zuen, ikusi zuen hor, urgezan, nik aurkitzen dudan aingirarik txikiena 7 zentimetro dauka. Alegia, angula dena, ez? Eta esaten du, karo, berez, ezin dira arrautzetik tamaino honetara pasatu, urgezean, beraz, jaio behar izan dira itsasoan eta gero errekara etorri, ez? Edo fiordoetara beraren kasuan. Hori zen bere teoria, baina demostratu zuena. Bestalde, garai horretan, bazekiten aingira horia, hau da, behar ikusten duzuen fasea da aingira horia, eta angula izaki berdina zela, ez? Angulak hasten ustekotan, aingira horia lortzen zenuela, ez? Baina, ez zekiten esaten zuten, baina aingira horia hau da ugaltzen dena, ez zekiten, esan bezala asko kostatzen zitzaien organoak aurkitzea, ez? Horren zer egin zuen Petersenek, utzi zituen akarianean, eta zer ikusi zuen? Hegalak garatzen zituela, loditzen zela, koipeak metatzen zituela, begia atrofiatzen zitzaiola, eta batez ere organo sexualak garatzen zitzaizkiola. Orduan, konturatu ziren, ze ordura arte ezekiten, aingira zilarkara eta aingira horia espezie berdinak zirela. Eta horregatik, hain zuzen ere horretik kostatzen zitzaien hainbeste organoak aurkitzea. Ze zabaltzen ari ziren, aingira horiak, eta karo, oraindik organo sexualek ez zeuden guztiz garatuta, ez zeuden heldua, eta oso zaila zen ikustea eta bereiztea. Baina, esan bezala, bere teoria zen itsasoan jaiotzen zela, baina ez zeukan inongo frogarik. Bestalde, garai horretan bazegoen itsaslarba bat, deitzen ziotela Letocephalus brevirostis, Letocephalus oso fina zela, eta ezekiten ze arrain ateratzen zen larba horretatik, ez? Ze arrain larbek badauzkate miomero paketeak, ez? Hor, bizkarrezurra, ez da, oraindik ez da bizkarrezurra, hor ikusten duzen hori dira miomero paketeak. Eta gero, miomero horiek, zuk dauzkasun miomero kopurua, gero da eukiko dituzun orno kopurua, bale? Orduan, graziitialarrak zenbatu zituen miomeroak 115 eta esan zuen, klaro, eske 115 orno horiek ez dagozkio itsasoko arrain bati, baizik eta imaginatzen duzuen, zuen bezala, aingirari dagozkion. Orduan, ja, badakite, larba leptozefala, angula, aingira horia, aingira zilarkara, dela bizizikloa, bai? Gero errepasatuko dugu. Baina oraindik ere bazegoen beste misterio bat, eta da non jaiotzen ziren, ez? 19. mendearen bukaeran sortu zen Carlsberg, garagardoa fabrika, Dinamarkan, ez? Bertoko jabea zen nahiko, gaur gazteek esaten duten bezala un motiba hau, ez? Orduan, martxan jarri zuen laborategi bat, bere garagardoaren kalitatea hobetzeko, bai? Orduan, hor kontratatu zuen Smith deituriko gaztetxo bat, eta Smithi esaten zuen, niri lupuloaren nahi txorrada bat, los hipsters, nik nahi dudana da aingiraren jaiolekua bilatzea. Orduan, Carlsberg fabrikaren jabea konbentzitu zuen bere espedizioak finantzatzeko. Bere alabarekin eskonduta zegoen, ikuste dut hori ere nahiko lagundu ziola, ez? Orduan, badakizue, guretzat biologoentzat, Darwin dela gure jainkoa, ez? Gurentzat, aingileroentzat, Smith da bere profeta, ez? Eta badakizue Darwinek daukala bere bigela, eta bere bigelarekin joan zela hortik zehar, bere datuak biltzen, geroago bere teoria garatzeko. Orduan, Smithek zeukan dana, eta orduan Smith joan zen danarekin hortik zehar, espedizioak egiten, ez? Orduan, zer ikusi zuen? Bera joan zen, arrautzek ez zuen aurkitzen. Bai ordea aurkitzen zituela larbak. Lehen komentatu ditugu larba leptozefaloak, bai? Orduan, bera joan zen, larben bila eta zer ikusten zuen. Zenbat eta gure kostaldetik gehiago urrundo eta zargazoetara gehiago hurbildu,
larba txikiagoak aurkitzen zituen. Orduan, berak ondorioztatu zuena zen, larba txikienak hor badaude, horrek zer esan nahi du, hor jaiotzen direla, Sargasoko itsasoan. Hala ere, ez zuen arrautzik aurkitu. Eta gaur egun ere, oraindik ez dugu angira europearren arrautzik aurkitu. Eta, labur bilduz, hau da angiraren bizizikloa. Esan bezala ez, arrautza jaiotzen da, Sargasoko itsasoan, larbak sortzen ditu, eta larba leptozefalo horiek egiten dute lehenengo migrazioa, ez? Lehenengo migrazio horretan, uste da, zeharkatzen dute Atlantear itsasoa, korronteetaz lagunduta, jaiotzen direnean oraindik ez dira gai igeri egiteko, eta uste da 2 urte inguruz, ez dakigu seguro, baina uste dena dira 2 urte behar dituztela Atlantiar itsasoa zeharkatzeko, eta orduan, gure kostaldeen aurrean daudenean ja, suposatzen da hor jasotzen dutela dei bat, ur gezaren deia, edo erreka horretan bizi diren beste aingiren usaina, eta hor jasatzen dute bere bigarren, bere lehenengo eraldaketa eta larba bihurtzen da angula. Gero, hilberrian jartzen du, batez ere hilberrian sartzen dira, aprobetsatzen dutelako marearen indarra eta sartzen dira estuarioetan. Baita ere, egia da, gero zetargiago dagoela, ez dela beharrezkoa errekan sartzea zikloa izteko. Batzuk ematen du kostaldean gelditzen direla eta hor bete dezaketela zikloan. Hau asko ikertu dute iparraldeko herrietan, hor dozkatela artxipilago horiek eta aingirak ibiltzen dira aurrera eta atzera, baina ez da derrigorrezkoa errekan sartzea zikloa osotzeko. Ja, errekan daudela, angula bihurtzen da aingira horia, eta ibaian egoten dira, zenbat eta iparralderako denbora gehiago behar dute, heldutasuna lortzeko. Eta guk orain dela gutxi eduki dugun proiektu batean, irakurri ditugu otolitoak dira hemen dauzkaten ezurtzo batzuk, direla enborrak bezala, hor gelditzen zaizkie markak, eta kalkulatu dugu oriokoak gutxi gora bera 8 urte. Batez bestekoa da, hor jarri bezala emeak eta egoten dira arrak baino gehiago, batzuk besteak baino gehiago, baina gutxi gora bera, gure kasuan ematen du 8 arte. Ematen dituztela berriro zilarkatu arte. Orduan hor jasotzen dute bere 3. eraldaketa, eta aingira horia bihurtzen da zilarkara, bueltatzen da Sargasoko itsasora, uste da, berriro ere ez dakigu seguru, 6 hilabete, behar dituztela bueltatzeko, eta hor erruten dute, lehen uste genuen, errututa gero hiltzen zirela, baina orain Japonen aurkitu dituzte guk ere Europan, aingira europearraren kasuan oraindik heldurik ere ez dugu harrapatu, Sargasoetan, Japonen bai, eta ikusi dute erruketa bat baino gehiago jartzeko gai direla. Egiten ez dutena da, izokinak bezala ez dira berriro joaten errekara, hori seguru. Ez dakiguna da, zenbat aldiz erruten diren hor Sargasoetan. Eta, esan bezala, oraindik ere, badaude ez dakizkigun gauzak, ez? Orduan, esan bezala, oraindik ez dugu aurkitu arrautzik. Guk ez daukagu dirurik, baina adibidez, alemanak 3 urtero joaten dira Sargasoetara, kanpai bat egiten duten, arrautzaren bila, helduaren bila, edo larbak non dauden jakiteko. Justo COVID-a baino lehen, bueltatu ziren, eta gure artean zurrumurra, arrautzekin bueltatu direla, eta geuden guztiak super urduri, baina gero denea froga egin zioten arrautzei eta kongrido bat zen, ezen aingira europearra, ez? Orduan esan bezala, ez dute arrautzek aurkitu, baina bai, kanpaina hori esker egin dena da, hobetu zehaztu non ugaltzen den aingira europearra, angila, edo angila amerikarra, angila rostrata. Europearra ugaltzen da, beti liatzen naiz. Ekialderago, eta amerikarra mendebaldeago, baina badago zonalde batean non bata bestearen gainean solapatzen diren, ugalketa lekuak. Eta izan ere, bi espeziek badaukate arbaso amankomun bat, ez? Ez da ondo ikusten, baina, dela angila bornariensis. Badakizue, orain dela milioika urte, kontinenteak batuta zeudela Pangea deitzen zen kontinente bakar batean, ez? Orduan, uste dena, deitzen zaiona Tetis korridoriaren hipotesia, uste dena da kontinenteak banatzen hasi zirela, argina bornariensis hori zeharkatu zuela Tetis korridorea
gaur egun Mediterranea itsasoa dena, eta heldu zela Sargasoetara, ez? Hortik, aingira batzuk hasi ziren joaten Amerikako erreketara eta beste batzuk Europako erreketara. Kontinenteak banatzen zijoazten inean, aingirare europearra geroz eta bidai luzeagoa egiten hasi zen, eta izan ere, aingir europearra da, aingir espezie guztien artean bidairik luzeena egiten duen espeziea. Ze beste batzuek, bere adibidez Rostrat amerikarrak, nahiko hurbil dauka bere jaiolekua bizi den lekutik. Beste gauza bat da, lehen komentatu duguna, ez? Nola iristen dira gure kostaldera? Esan bezala, jaiotzen direnean ez dira igeri egiteko gai, ez? Orduan, egin dutena da, egin ikasketa batzuk, askatzen dituzte, simulazioak egiten dituzte modelo ozeanografikoekin, zer gertatuko litzateke nik partikulak askatuko banitu puntu honetan edo honetan, ez? Hoan ikusten dutena da, hartzen dutela, eta hori kotejatu dute benetan dauzkagun larben datuekin, ez? Orduan, ondorioztatu dutena da, larbek hartzen dutela Golfoko korrontea, eta hor korrontearekin joaten direla, gero korronte hori bitan zatitzen da, bat Ipar Atlantikokoa, eta hor larba horiek bukatuko lukete Europako iparraldean, eta beste da Azoretakoa, eta horrek bukatuko lukete Europako hegoaldean. Gero autore batzuek ere esaten dute, behar bada, beste batzuek erabiltzen dute korriente frontalak, eta horrek igual zuzenean etor daitezkela guregana, eta kasu horretan bidaia 2 urte baino laburragoa izango litzateke. Baina dena den, denborak eta horre guztiak teoriak dira, esan bezala ez dakigu benetan, zenbat behar duten. Beste gauza bat. Nola bueltatzen dira, Sargasoetatik, ez? Orain dela urte batzuk, erlatiboki denbora gutxi, berrikuntzaz dira, ez dakit, niretzako nahiko berriak, 10 urteko gauza bat berria da, oraindik igual, ez, espezie batetzat. Eta, zer egin zuten, jarri zizkioten, hauei ditzen zaie pop-up markak, ez? Ze dira pop-up, zuk programatzen dituzu, eta askatzen zaizkie, zuk esaten duzunean, eta hor barruan daukaten informazioa satelite bidez bidaltzen dute, ez? Horri esker, zer jakin dugu? Jakin dugu, ez direla bueltatzen horrela baizik eta egunero gora eta bera doaztela. Orduan, egunez, ibeltzen dira itsasondoan, uste da, harrapakeariak ekiditeko egiten dutela hori. Eta egunez, gora doaz, suposatzen da, elikatzera. Beraz, bidea egiten dute horrela, gora eta bera. Beste gauza bat, hau ere 2014 edo 2015koa dela uste dut, beste kontu nahiko berri bat da, ikerlari askok esaten zutela, horre Gibraltarreko estretxoan hor kontra dauzkaten korronteak hain handiak diren, non ezinezkoa zen aingirarentzat hori zeharkatzea. Orduan, horrek zer esan nahiko luke, Mediterranean sartzen ziren aingirak hor hiltzen zirela, ez zirela ateratzen ugaltzera, ez? Hau sistema honekin, ikusi da, ez dakigu zenbat, baina behintzat batzuk, gai direla, korronte horien kontra joateko eta ateratzeko. Eta karo honek kudeaketa mailan garrantzen dauka, atera, zin badira atera, hor izango litzateke putzu bat, eta orduan arrantzalek esan aldute, zergatik ez arrantzatu, ez baldin badira bueltatuko ugaltzera. Eta, hau da lagur bilduz, momentu honetan, egon diren jarraipen guztiak, ez? Ikusten duzuenez, balde batetik, lortu dena da, urrunen Azoretaraino jarraitzea, bai? Bestalde, nahiko interesgarria da, batzutan ez dutela ibilbide zuzen bat hartzen, baizik eta ikusten duzue Azoretako hori, gelditu dela hor bueltaka, ez? Horan, uste dena da, batzutan gelditzen direla hor bueltaka, behar bada ez daudelako nahiko heldu, eta horrela atzeratzen doaz, helduago egon arte, ez? Orain dela 2 edo 3 urte, erresuma batuko ikerlari batzuek zer egin zuten, bazkatu zituzten aingirak zuzenean Azoretan, ikusteko hortik aurrera zer egiten zuten. Emaitzak dituzte, baina ez digute zer kontatu, publikatzeko daude, eta orduan jakingo dugu, ia tarte honetan, falta zaiguna jakitea
zer gertatzen den. Eta beste galdera bat, ez? Nola dakite, korrontekin etorri dira gutxi gora bera, baina nola dakite nondik bueltatu behar diren, ez? Hora, badakizue, batxorien kasuan ere, migratzen duten gaztiek badaukatela, eta beste izaki batzuk badaukatela orientazio magnetikoa, gai direla orientatzeko, gai dira, baina nola dakite bidea, ez? Orduan, hor badakizu, noregarrek daukatela diru pilo bat edo zer egiteko, hor bilatu zuten leku bat, hortik, popatik hartzera, non ez zegoen elektrizitatearen eraginik ez ezer, eta hor montatu zuten txabolatxo bat, eta barruan, esperimentuak egiteko tanke bat zeukaten, eta beraiek gai ziren ipar magnetikoa lekuz aldatzeko, ez? Horan zer egin zuten, lehenengo, aingirak jartzen zituzten tanke batzuetan, eta gero pasatzen zuten tanke horretara, eta tanke horretan aldatzen zieten ipar magnetikoa. Zer ikusi zuten? Grafika hau zaila da interpretatzen, hori kontatuko dizuet. Ikusi zutena zen, automatikoki aldatzen ziotenean, iparra beraiek beti jotzen zuela orientatzera, lehen egondako tankearen lekura. Horrek zer esan nahi du, beraiek nolabait gogoratzen zutela magnetikoki non egon ziren lehen, eta beti zeukatela joera, orientazio horretara joateko. Orduan, kasu honetan, egin den teoria da, beraiek larbak direnean, nolabait gordetzen dute orientazio hori, gero, helduak direnean, gogorarazteko, horrekiko nola mugitu behar diren. Eta hau da, zientzi mailan dakigun azkenekoa. Eta orain dator historiaren parte tristea, ez? Eta da, Europako angira egoera kritikoan dagoela, ez? Hau da, ICES da, International Council for Exploration of the Sea, esan nahi du itsasoaren esploraziorako kontseilu internazionala, ez? Orduan, bertan, honek dauzkat talde ezberdinak. Adibidez, astetik parte hartzen dugu talde ezberdinetan, antxoaren ebaluazioa egiteko, lebatzarena, errapea, hemengo flotak eustiatzen dituen espezietan lan egiten duten lantaldetan parte hartzen dugu, ez? Nik kasu honetan naiz estatuko ordezkaria, nik bertara joaten naizenean, eramaten ditut estatuko datu guztiak, eta ni bezala daude aingiraren banaketa eremuko aditu guztiak, 74 gara, ze estatu batzuek eramaten dituzte aditu bat baino gehiago. Espeziaren interesaren arabera, kasu honetan aingiraren ni bakarrik noa, baina antxoaren kasuan igual doaz 8, ez? Berriz, aingiraren kasuan igual doaz 4 suediar, eta 5 frantzez, beraiei aingira interesatzen zaie gehiago, ez? Orduan, hor biltzen gara, eta egiten dugu ebaluazioa. Egiten dugunean ebaluazioa, antxoaren kasuan edo beste espezie batzuen kasuan, kalkulatzen da biomasa. Kalkulatzen da, deitzen den spawning stock, da zenbat ugaltzaile dituzu. Eta horren arabera, dituzunen arabera, esaten duzu. Arrantzatu aldituzu, X populazioari kalterik egin gabe. Zer gertatzen da? Aingiraren kasuan, etorkako informazio nahikoa biomasa hori kalkulatzen. Batez ere, antxoaren estoka dago hor konzentratuta Bizkoiko golkoan, gure kasuan estok bakarra da, baina lehen esan bezala, aingiraren estoka doa Morokotik Noruegaraino, ez? Orduan, nik kalkulatzeko zenbat honek esan nahi du, Oriako aingira bat, ugaldu daitekela Moroko zein Noruegako aingira batekin zargasoetan, ez? Nik kalkulatzeko biomasa, jakin beharko nukuteke, zenbat aingira dauden Marokoko erreketan, zenbat aingira daude Noruegako laku eta erreketan, ez da antxoa bezala populazioa dagoela itsasoan hor. Kasu honetan jakin beharko genuke estatu guztietako erreka eta laku eta guztietan zenbat aingira dauden. Eta hori oso zaila da jakiten. Ze gainera, orain, saiatzen ari gara, gero azalduko dut laburki hori, kalkulatzen biomasa hori, baina estatu bakoitzak bere metodara biltzen du, ezin dira konparatu, orduan ez gaude puntu horretan. Baina, bai daukagula berriz, erreklutamentuari buruzko informazioa. Erreklutamentua da zenbat angula sartzen zaizkigun, ez? Orduan, zer egiten dugu, estatu bakoitzak eramaten ditu bere serieak,
hori ikusten dituzue, eta horien artean hemen dago Oriokoa, bai? Orain arte ez genuen eramaten ze bete behar dituzte irizpide batzuk, eta horietariko bat zen 10 urte baino luzera handiago ukitzea. Ja lortu dugu gure serie hartzea. Bestalde, badaude seriak direnak harrapaketa seriak, ez? Eta gero badaude baita ere jarraipen zientifikoetetik datozen seriak. Orduan, igual dauzkazu kiloak, eta gure kasuan hemen Orion kalkulatzen dugula, angula kopurua ur litroko, ez? Orduan ezin dituzu gehitu, bez? Orduan, zer egiten da? Aztertzen da tendentzia, bale? Orduan, kalkulatzen dugu, guzti hori amankomunean jartzen dugu, eta kalkulatzen dugu zein den tendentzia. Ikusten duzue bi daudela, ez? Bat da Elsewhere Europe eta bestea da North Sea. North Sea da iparri itsasoa, zergatik iparriko itsasoan gainbera izan da gogorragoa beste lekuetan baino, orduan bi azterketa egiten ditugu. Eta bestalde ikusten duzuen marra hau, ehuneko enean dagoena, bai? Hori da 1979ko egoera. Orduan, egoera horretan jarri dugu ehuneko 1, zergatik ze berakada hasi zen 80ko hamarkadan, bale? Orduan, gure referentzia da ehuneko 1 hori, egoera ona zenean. Orduan, zein da egoera gaur egun? Ba, hemen gaur egun gaudela erreklutamentuaren ehuneko 5,4ean, eta iparreko itsasoan 0,6ean, bai? Osea, atera kontu. Zer esan nahi duen horrek, zenbat aldiz gutxiago iristen dira gaur egun. Orduan, erreklutamentua gero guk izezen aholkua emateko badauzkagu irizpide batzuk, ez? Orduan, gure kasuan erreklutamentua urte askotan zehar egon da erreklutamentu limite horren azpitik, ez? Ikusten baduzu hemen, urte askotan zehar, hor egon gara, ez? Orduan, kasu horretan, izezek esaten dizuna da aholkua 0 harrapaketakoa izan behar dela. Horregatik, urtero egiten dugu ebaluazioa, eta hau da, egin dugun azkeneko ebaluazioa, 2021koa, eta aholkoa izan da, hori, itzi behar dela. Arrantza, ze momentu honetan ez da sustengarria. Aholku hau ez da berria, 2000an ja izan zen hori, urte asko pasatu dira, lehen esaten zen, 0 esan beharrean, 0tik ahalik eta hurbilen, baina, azkeneko urtean ja zuzenean esan da, 0 izan behar dela berriro. Eta zer gertatzen da aholku honekin? Guk lantaldean aholkua ematen dugu, eta aholku hau pasatzen da Europar komisiora, ez? Komisioak guk pasatutako txostenen arabera, berak prestatzen ditu txosten batzuk, eta kontseilua, eta gero hau pasatzen da ministroen kontseilura. Ministroak dira erabakitzen dutenak, hor azkenean erabakia da politikoa. Eta abenduan, ez dakit entzungo zuen, abenduan urtero ateratzen dira tak eta kuotak, azkenean hauek dira erabakia da nahiko politikoa eta askotan negoziazioen ondorioa da. Igual batzutan nik aldatzen dizut, zuk bozkatzen baduzu honetan baiet zigotzeko hau niri, nik honetan orduan erabakia hor hartzen da. Baina, ikusita egoera larria, 2007an Europar Batasunak esan ziela estatuei egin behar zutela kudeaketa plan bat, eta kudeaketa plan horren helburua da Engila Zilarkaren 40%ko iesa. Baina, erreferentzia zen egoera pristino bat, ez? Eta hor, ezorratu gintuzte, zein da egoera pristino bat. Gizakiaren inolako eraginik gabe hori guretzat oso zaila da definitzen, ez? Saiatu gara ez edozen kasutan. Europar Batasunak estatu eman zien aginduak eta hemen erkidegoek egin zuten plana. Ez dauka zentzu askorik, ze batzutan gelditzen zaizu errekaren zati bat kanpoan, bestea barruan, baina erabaki administratiboa horrelakoa izan zen, eta orduan kudeaketa plana egin genuen. Hortaz gain, aipatu ere engira dagoela arrisku kritikoan, IUCN kontserbazioaren erakunde internazionala, eta gero baita ere angula dago CITES, ez? CITES da akordio bat, babesteko espezieak zeintzuk arriskuan dauden bere komertzioa dela eta.
Askotan hitz egiten da angularen prezio altuari buruz, ez? Bueno, zerk eragin zuen prezio altu horrek, ba, 1980ko hamarkadan, txinatarrak hasi ziren angula europearra erosten. Zergaitik, bueno, badakizu japonesak jaten dutela renpilloa, angira horien artean, orduan, japoneko angila jasi joan maldan bera, ez? Orduan, zer egiten zuten, ba, txinatarrek erosten zuten hemen angula, loditzen zuten bere granjetan, eta saltzen zieten japonesei. Karo, txinatarrek kristonetekin ateratzen zioten angula hori, ez? Orduan, prest zeuden pila bat ordaintzeko. Gainera behar zuten angula bizirik, loditzeko eta bar, ez? Orduan, horrek eragin izan zuena zen prezioa pila bat zegotza. Orduan, zergatik sartu zen zitez, karo, zenbat eta prezio altuagoa, arrantzatzera joateko gogo gehiago, ez? Eta orduan, zer sortu zen, ba, ordura arte arrantzatzen ez zuten zonalde batzuk arrantzatzen hasi zirela. Igual, gastronomikoki ez zeukan tradiziorik, baina hainbeste ordaintzen baduzu, ba, joango naiz arrantzatzera, ez? Orduan, hor, zitezen sartu zen, eta zitezen sartu ondoren, oraintxe bertan, debekatuta dago, angura europearra, Europar Batasunetik kanpo bidaltzea, eta horregatik, segurazki berrietan entzun duzu noiz bai nola errepatu dituzten batzuk, txinatarrak, maletan, angulak dituztela, eta horrelako gauzak. Orduan, naiz eta debekatuta egon, jarraitzen dute bidaltzen, eta espero zena prezioa jeistea, ez da jeitzi, espero genuen bezala, eta horrentik arrantzera joateko incentibo hori existitzen da. Bueno, badaude babes figura horiek, orduan, eraginkorrak izan dira. Hau da, egin dugun azkeneko ebaluazioa, eta ikusten duzunez, nazio gehienetan biomasa, erreketan dagoen biomasa, edo lakuetan dagoen biomasa gehienetan berantza joan da. Karo, hemen agertzen diren, estatu baino gehiago egin beharko lukete txostena, baina ez dut egin, hori da beste kontu, suposatzen da derregortuta gaudela guztiok informazio hau ematera eta ez da eman, baina bueno, eman dutenen artean, ikusten da gehienetan populazioak berantza jarraitzen duela. Estatuari dagokionez, ikusten duzu 140 hori bakarrik betetzen duela Balearesek, eta bestalde, hemen ikusten dituzue tendentziak, ez? Hau da, nola geunden kudeaketa plana egin baino lehen, eta hau da nola gauden azkeneko txostenean, ez? Ikusten denez, biomasa ez da bakarrik ez dela errekuperatu, baizik eta berantza jarraitzen duela. Orduan, azkeneko urte honetan, lehen komentatu dizuen negoziazio horretan, ministroek adostu zuten eta hau atera dena da, itxi behar dela angiraren arrantza, eta hor jartzen du durante los periodos de mayor migración. Zer esan nahi du horrek? Hemen noiz hartzen da angula batez ere. Azaro abenduan, urtarrilan, utzi behar duzu hor. Suposatzen da, estatuek esan behar diotela komisioari 6 hilabete aukeratu dituzten, baina ez dakit zer gertatuko den. Ez dut uste 3 horiek izango direnik orokorrean. Orduan, zergaitik heldu gara egoera honetara? Lehen bezan bezala, arazo bat izan da gain ustiaketa. Hau, ja ez da gertatzen, ez dauka kalitate asko, hau da Lavilan, dela Frantziako estuario bat, hauek daude angula arrantzatzen. Orduan, imagina, nire Frantziako lankide batek kalkulatu zuen estuarioaren uraren 187 filtratzen zutela. Hortik, liberateratzea nahiko zaila da, ez? Eta hori ikusten da, egin genuen azkeneko txostenean, hau da, arrantzi hilkortasuna, ikusten baduzue, leku batzutan bai jeitzi dela arrantzi hilkortasuna, baina adibidez Espainian, hau direrkidego ezberdinak, ez, erresuma batuan ez da, orduan, arrantzi hilkortasuna oraindik ez da jeitzi, eta suposatzen da, marra gorri horren azpitik egon behar zela, eta ikusten duzuenez, kasu askotan ez dago marrea gorri horren azpitik, ez? Hauek dira, angula rapaketak, azkeneko urtean, marra honek adierazten du kudeaketa plana ezarri zenekoa, ikusten duzuenez, konparatzen baditugu urte hauek kudeaketa plana baino lehen eta ondoren, ez da asko ikusten
jaitsi denik, ez? Eta arrantza errekreatiboaren kasuan, gaur egun hemengoa da Angularen arrantza errekreatibo bakarra, kasu honetan ere, konparatzen badugu planaren aurreko egoera eta ondorengoa, bai ematen dugu azkeneko 2 urtetan apurtxo bat jaitsi dela, baina orokorrean oraindik harrapaketak ez dira hainbeste jaitsi, ez? Eta aingira horia eta zilarkararen harrapaketen kasuan, gauza bera, ikusten asko jaitsi denik. Beste arazo bat da migraziorako oztopak, ez? Esan bezala, Angulak daukate, joera sartzen dira ibaian, eta gero aingirak batzuk gelditzen dira estuarioan, eta hor egiten dute zikloa, baina beste batzuk gorantza jotzen dute, ez? Eta orduan, zer gertatzen zaie, hau da hemen Usurbilen, Horbeldin dagoen presa, ezin dutela gainditu, ez? Eta, hor egin zuten oso lan polit bat, Zezikeko ikertzaile batzuek, eta hartu zuten Madoz hiztegia, eta Madoz izan zen tipo bat joan zena Espainia osoan herriz-herri galdetu, zure errekan zer dago? Badago amaurraina, ez dakiz zer, apuntatu zuten hori guztia, eta orduan beraiek jasotako informazioarekin egin zuten, Angularen mapa hau. Angiraren mapa hau egin dute ere amaurrainarekin eta besteen bat espeziekin, ez? Orduan, hau zen lehen Angiraren banaketa eremua. Alegia, zegoen Aingira leku guztietan, mendi altuetan izan ezik. Hor bai, ezin zutela, ze beraientzat malda ere da arazo bat, ez? Eta hor da gaur egun nola dagoen, ez? Galdu du bere habitataren 80%. Baina kontu zibiliz askotan egiten dugun traslazioa da habitataren 80% galtzeak ez du esan nahi Aingiren 80% galtzea, ez? Orain gero itxengo dizuet guk eduki dugun proiektu bati buruz egin genuen mapa, hau da gaur egungo egoera, eta orduan egin genuen simulazioa bat zer gertatuko litzateke presak enduko bagenituzke gaur egun, ez? Hor ikusten duzu hor, karo, askoz okupatuagoa dago, ez? Baina zenbakiet begiratzen badituzue, karo, abundantzia ez litzateke hainbeste igoko, zergaitik, ze Aingiraren abundantzia horrela doa. Orduan, zenbat eta itsasotik urrunago, Aingira gutxiago daude. Orduan, alde batetik hori, eta beste alde, klaro, erreklutamendu pilo aukiko bagenu, Aingirek pila bat joko lukete gorantza. Baina reklutamendu oso basua bada, zuzartzen baldin bazara estuarian eta lekua badaukazu, igual ez daukazu hainbesteko joera geiztera, ez? Orduan, ikusi genuena da, Aingira, presak bota eskero, bakarrik irabaziko genukela gaur egun biomasaren 10%. Beste arazo bat dira zentral hidroelektrikoak, ez? Karo, hau ikusten duzu, hau zaila da igarotzen, baina badira gai pasatzeko presa batzuk, ze gai dira ateratzeko eta sartzeko, gai dira batzuk holan igotzeko, eta batzuk lortzen dute pasatzea zentrala, baina zer gertatzen zaie, zilarkarak gero berantza doazenean, pasatzen direla turbinetatik, eta hau gertatzen zaie, ez? Orduan, kasu honetan, zer ikusi genuen, ez? Hau da, arrantzak sortzen duen hilkortasuna. Eta estatu mailan bakarrik Galiziak eta Asturiasek kalkulatu dute zentrale hidroelektrikoek sortzen duten hilkortasuna. Eta da, dira beko marra bi hauek. Oso basua da. Zergatik dain basua, ze ia ez daukagu Aingirarik zentralea horien gainetik gaur egun. Orduan, sortzen duten hilkortasuna ez da handia. Gero ikusiko dugun bezala, beste leku batzuetan egoera ezberdina da, ze ez daukate, gure kasuan zer gertatzen adibidez, Ebron edo erreka handi guzti horietan daude kriston presak, orain zuzenean ez daukazu Aingirarik, hortik gora. Frantzian berriz, igual ez dauzkatena dira presa asko, baina ez hain handiak. Orduan, bai lortzen dutela pasatzea eta turbinen hilkortasun altuagoa da. Honekin esan nahi nizuena zen hori, ez? Batez ere, Mediterranear aldean eta hemetik dauzkaten ez kriston presak itsasotik oso gertu, ez dago Aingiraren populaziorik. Gero, amankomuna, espezie askorentzat amankomuna den arazoa, bere habitataren eta bere kalitatearen galera. Gero kutsatzaileak egia da, Aingira dela nahiko resistente, ez da izokina bezala dela habitatarekiko oso exigentea. Aingira da espezie diadromo bakarra, ez zena desagertu
Euskal Herritik, adibidez nik gogoratzen dut Bilbon super zikin zegoena, oraindik ere angula arrantzatzen zela, ez? Karo, igual ez dio heriotza eragiten, baina horrek ez du esan nahi eragin kroniko bat ez daukanik, ez? Orduan ikusi da, adibidez, angirek metatzen dituzte koipe asko, bueltako bidaia egiteko, ze bueltako bidaian ez dute jaten, ez? Orduan, koipe horietan metatzen zaizkie PCB asko. Eta PCB horrek zer eragiten die, gero, behan eta eskubean ikusten dizuen irudietak, bere arrautzen ondorengoak malformazioak dituztela. Orduan, segurazki, bere haien ondorengoak ez dira bideragarriak izango. Gero, baita ere, parasitoen arazoa. Hau da, hor ikusten duzuen hori da nematodoa bat, anisakiz bezala, kasunetan da Anguillicola crassus, ez? Askotan ohitura txar bat daukate askok dela bitxoak askatzea. Hola, kontrolik gabe, ez? Orduan, norbaitek askatu zuen Japoneko aingira, Belgikan, eta aingira horrek zeukan parasitoa bat, bera, ja, ekilibran bizi zena, baina Europarrentzat arrotza zena, zela Anguillicola crassus, ez? Orduan, hau, igeri pusikan sartzen zaie, eta, karo, lehen komentatu dudana, aingirek gora eta bera egiten dute, ursutabean zehar, eta puztu, eta enkojitzen zaie pusika, ez? Orduan, klaro, hori sartzen zaie pusikan, enkistatzen zaie, eta jaz dira gai hori egiteko, gora eta bera joateko. Eta bukatzeko, hau da, klima aldaketa, klaro, klima aldatzen bada, itsasoko korronteak aldatuko dira, ez dakigu non bukatuko duten, gure larbek, eta bestalde, uraren itsasoaren ekoizpena, temperatura eta bara aldatuko da, orduan ez dakigu, itsasoaren baldintzak onak izango ote diren larbentzat hemendik aurrera, ez? Eta, bai kontatu nahi nizuen, guretzat aztirentzat hori dela oso erreka garrantzitsua da, ze da gure arro pilotoa, hasi ginen lanean 2004an hemen indikan deitutako proiektu baten, eta momentu horretan, erabaki zen horia aukeratzea gure arro piloto bezala, ze ezinezkoa da erreka guztietan den ikertzea, orduan aukeratu behar duzu bat, eta hor zentratu, eta hori aukeratu zen, eta ordutik gabiz hemen lanean. Angiraren kasuan bi indikatzaile dira garrantzitsu, alde batetik erreklutamentua, lehen komentatu dudana, zenbat angula sartzen diren, eta beste alde, IESA, zenbat angira hartzen diren. Zergaitik, konparatzen badut zenbat ateratzen diren eta zenbat sartzen diren, nik dakit ze hilkortasun eduki dudan arroan. Horan nik kudeatzaileari esan aldiot ondo edo txarto egiten ari garen horren arabera, ez? Eta, alde batetik ikartzen ari gara erreklutamentua, orduan egiten duguna da hor autopistako zubiaren azpian jarri, eta hor, gutxi gora bera, egiten dugun arrantza zientifikoa da arrantzaren oso antzekoa. Gure kasuan jartzen ditugu, bai egiten duguna bat azalean jarri, bai bat azalean eta bestean ondoan, ez? Jartzen dizkiogu errotatxo horiek, flujometroak, horrela, kalkulatu aldugu zenbat ur filtratu dugun, ez? Orduan, kontatzen ditugu zenbat angula sartu diren, zenbat ur filtratzen dugun, orduan daukagu dentsitate bat, eta gero egiten duguna da hori estrapolatu, itsasadarra osoari kontutan eukinda zenbat ur volumen daukagun itsasadarrean, ez? Orduan, hau, gehi, inguru giro aldagai batzuk, gehi, gu ez gara egunero joaten lagintzera, ezinezkoa da guretzat, ez? Orduan, gu joaten gara egun batzuetan, eta orduan, egun horretan, gure emaitza konparatzen ditugu arrantzaleen egun horretako harrapaketa liburuekin, gero dauzkagunez arrantzaleen eguneroko datuak, horrela egin dezakegu estrapolazio bat, eta horrela kalkulatu izan dugu, zenbat angula dauden guztira estuarioan, eta baita ere kalkulatu dugu esplotazioa, zenbatekoa den, eta esplotazioa mugitu da 6tik 50% oso aldakorra da, eta abundantzia basua den urteetan esplotazioa oso basua da, arrantzalen incentibo arrantzatzera joateko ez da oso altua, baina abundantzia, erreklutamentu altu aldeneko urteetan, esplotazio tasan nahiko igotzen da. Hortaz gain, hau besterik gabe, nola sartzen dira angulak? Angulak sartzen dira marearekin batera, esan bezala, korronteak aprobetsatzen dituzte, eta batez ere sartzen dira ondotik, itsas ondotik.
estuaren ondotik oso gutxi batzuk sartzen dira. Gero hori aldatzen da urgora basoaz, baina beko puntu horretan horrela sartzen dira. Gero baita ere, lehen jarri dugun presa horretan, Aldundiak dauka izokinentzat pasabide bat, orduan guk egin genuena zen jarri angirenentzat pasabidea. Pasabide honek funtzio bikoitza dauka, alde batetik hartzen ditugu angirak eta gora eramaten ditugu, eta bestalde guk erabiltzen dugu angira horiek neurtzeko, pasatzen ditugu horretatik, berantza doazenak urte bat baino gutxiago daukate, goian gelditzen direna urte bat baino gehiago. Eta hor ikertzen dugu abundantzia. Kasu honetan ez dugu denborarik izan, hor beharkego genuke tesi bat edo norbait hartu aztertzeko zer baldintzatzen duen sarrera, ez dugu denborarik izan asko sakontzeko, baina adibidez, urte oso horretan ez dira igotzen. Baina hor badaude beste gauz batzuk, eta ez duguna ulertzen, batzutan egoten dira kristonpikoak, igual egun batean 1000 sartzen dira. Eta gero, 2 astetan zehar sartzen dira, 5, 6, eta ez dugu ulertzen zergatik gertatzen den hori. Orduan beharko genuke denbora horretan ikertzeko, eta gero bestea, lehen esan bezala, angiraren ihesa, hor egiten ditugu arrantza elektrikoak, arrantza elektrikoa da deskarga batzuk eman, eta angirak tontotzen dira apurtxu bat, eta horrean aprobetsatzen dugu zenbatzeko eta neurtzeko, ez? Eta, hor hauek dira lainketa puntuak, eta hau da zein izan den tendentzia, eta, hau zen justo kudeaketa plana ezarri zenek urtea, eta berriro ere ez da ikusten, bai ematen zuela hor urte batzuetan zean gorantza zijoala, baina gero berriro ere berantza joan da, orduan rekuperazio argirik ez da ikusten. Eta, ja bukatzeko, nik uste dut luzatzen ezen ezela, hau da, auki dugun proiektu bat, eta bestegarik, hemen wifirik ez dagoen ezin dizuet erakutsi, baina sartu alzarete eta emaitzak ikusi. Hor ere horia da gure ikerketarroa, kriston lan egin dugu, datuak biltzen, gure asmoa lehen esan dizuena, estatu bakoitzak biomasa kalkulatzen duera batera, ez? Orduan guk hor nahi genuena zen Portugal, Espainia eta Frantzian metodologia berdin bat erabili aingiraren biomasa kalkulatzeko. Orduan egin dugu kriston esfortzua informazioa biltzeko, 23.000 puntuen informazioa, 58.000 laginketa errekan, 106.000 oztopoen informazioa bildu dugu, eta kalkulatu dugu angiraren abundantzia 500.000 errekatartetan, ez? Orduan, begiratu nahi baduzue, hor daukazue, sartu alzarete, eta adibide batzuk, pantailazo batzuk jarri ditu, besterik gabe, adibidez, hor ez da oso ondo ikusten, baina hau da joarten bazarete, orioko puntu zehatz batean, zenbat angira dagoen, zenbat biomasa, zenbat dena daukazue grafikan. Baita ere, obstakuloak, sartu alzarete ikustera zenbat dauden, obstakuloen informazio guztia, sartu nahi baduzue Orion ikusteko obstakulo dauden Orion, baita ere zenbat erreklutamento dagoen ikusalduzue estatu maila zen erkidego mailan zen horiaren kasuan, azkeneko urtetako erreklutamentoa, begiratu alduzue, gauza bera biomasarako, eta beste gabik. Eta, espero dut ez bazen duten aingiraz mantemindu izana, eta baita ere, aingira interesatzen bazaizue, gomendatzen dizuet liburu hau, El Evangelio de las Anguilas, oso liburu polita da suediar batenak, bere aitarekin joaten zena aingira arrantzatzera, eta hori agertzen da liburuan. Ikertzen du, denetarik dago, anekdotak, gastronomia, ohiturak, tradizioak, orduan horioko arrantzaleak agertzen dira baita ere. Eta, hau da guztia, eskerrik asko. Galderak? Aipatuzu, errekan 15-18 urte bizi direla. Artitutzako presa 70 urte egin zikin berretan. Eta ustu zenean, angira betera zen. Gutxi, pare bat, baina posiblea 70 urte gira izaten. Bai, karo, beraiek, egiten dutena da, heldu eta ja irrikitan daude ugaltzera joateko, ez? Karo, baina gertatzen zaie, aurkitzen badute presa bat eta ezin badira bueltatu, hor egon daitezke
Osea, orain dela gutxi hil zen, aingira bat oso famatoa zela Suedian, aingirak erabili izan dira putzuak garbi eukitzeko, somorrorik ez eukitzeko, ez? Horan hor batek euki zuen aingira bat, zeukala 100 urte. Horan bai, gai dira gehiago bizitzeko, beste kontu bat da, noiz 15-18 urte da, heldutasuna hartzen dutenean. Eta baita ere ikusi da, zilarkaratze prozesu hori dela reversiblea. Hau da, zilarkara bihurtzen naiz, berantza noa, obstakulo bat aurkitzen dut, eta berriro bihurtzen naiz horia, eta igual datorren urtean berriro saiatzen naiz. Baina bai posiblea da. Pero, horrek ez dut nahi, edo ez dut, egun aingirak sortzu urte bat zitzen lagula horrek horretzen? Bai, egin dugu, aitortu behar da, otolitoena, hori da, enbor bat bezala, ez? Badakizu nola enborrean dauzkazun, orduan zenbatzen ditugu. No es una ciencia exacta, da nahiko kalibratu behar dugu, ez dakiz ere ez. Orduan, orain arte, lehengo aldiz irakurritu hemen otolitoak guk, bale? Egin dugu kalibrazioa eta ematen dugu ondo egin dugu gutxi gara bera. Orduan, egin dugu batez besteko bat aingira zidiarkaren adinarena. Eta atera zaigu 8 urte. Baina, posiblea da, egia da, guk hartu ditugun aingira guztiak errekaren goi partekoak zirela, igual hartzen baduzu hemen behan dagoen zilarkara bat, horrek euki alditu, segurazki eukiko ditu urte gutxeago. Eta baita ere ez dut esan, sex ratio aldatzen dela. Errekan gora batez ere egoten dira, osea, errekan behan dauden zilarkara ia guztiak dira arrak, eta errekan gora dauden zilarkarak dira emeak. Eta gutxu era sortzutuko egira bat esan dugu? Segun arra edo emea den. Emea bada metro erditik gora, eta arra bada metro erditik bera. Besterik ez badago, eskerrik asko, eta hurrengora arte.